kolore gorria ostadarraren goiko aldean agertzen da. Bera da kolore beroen artean, beroena eta gertukoena. Gorriak bizitzarekin duen erlazio estua dela eta indarra handia izan du zibilizazio guztietan. Historia aurreko zibilizazioen erritoetan, alkimian, bizitzaren misterioan, ezagutzen eta abarretan. Izadian ere aurki daiteke kolore gorria, bolframio izeneko mineralean esaterako. Landare batzuek lore gorriak dauzkate. Fruitu gorriak ere ezagutzen ditugu, tomateak eta pipergorriak esaterako. Kolore gorriak era askotako sentimenduak adierazioi ditu. Batzuk kontrajarriak, amodioa eta gorrotoa, ilketa eta alaitasuna, adorea, lizunkeria. Kolore gorriko bihotza pertsona naiz gauza bati maitasuna adierazteko erabilioi da. Gorria irautzaren kolorea ere bada. Bandera gorriek ala adierazten dute. Antzinako Egipton lehenengo eta Eliza Katolikoan geroxiago, gertakaririk esanguratsuenak tinta gorriz seinalatu izan dira. Gaurko gure egutegietan, igandeak eta jaiegunak gorriz idatzirik agertu ohi dira. Ekialdean gorriak alaitasuna eta zoriontasuna adierazten ditu. Alfombrak egiteko gogokoen duten kolorea da. Gorria da bestalde aurrek gogoko duten kolorea. Aurren jostailuetan erruz agertzen da kolore gorria beste kolore primarioen ondoan. Gorria mugitzen denean gure arreta erakartzen lehena da. Horregatik erabiltzen da autoen atzeko argietan eta arriskua adierazten duten seinaleetan. Iragarkiak egiten dituztenen ustez gorriak alaitasuna, berotasuna, pasioa, emozioa eta horrelakoak adierazten ditu. Hori dela eta makina bat adierazgarritan ikusten dugu. Espektroko edozein koloreren ondoan, naiz zuriaren, beltzaren edo grisaren ondoan ikusiko dugu. Agian ezaugarri gorri zaharrenetako bat gurutze gorria da. Mila sortzieun eta irurogeita irugarren urtekoa da. irudiko izarraren erdian gorri asea edo garbia kokatu dugu. Kolore ase horretatik abiatuta, beharrezko nahasketak egin dira zirkulu kromatikoko beste koloreekin. Zuzen gora doan adarrean, gorritik zurira bitarteko tonuak kokatu ditugu. Behera doan adarrean berriz, gorritik beltzera bitartekoak. Ezkerrean, magentara eta horira doazen adarretan, tonurik beroenak ageri dira. Terrakotarenak eta kanelarenak kasu. Eskuinean, zianera eta berdera doazenetan berriz, tonurik hotzenak dauzkagu. Izarraren behe aldean, gorritik urdinera eta beltzera doazen adarretan, ardoaren eta marroiaren tonuak ageri dira. Kolore laranja ez da kolore primarioetako bat, gorriaren eta horiaren nahasketa baita. Agian horregatik, kolore atsegin alai eta beroa izan arren, gorriaren eta hori urrearen ondoan bigarren mailakotzat hartua izan da beti. Laranja lurraren koloretako bat da. Lurrazalean hain edatuak dauden burdinaren osagaiek ematen diote lurrari tonu laranja berezi hori beste arroka askoren osagaien kolorea ere bada. Busti negozioak ere kolore laranja hartzen du. Egun sentiaren eta ilunabarraren kolorea da. Udazkenaren kolorerik nabarmenena laranja da. Fruitu askoren kolorea ere bada, laranjarena, musikarena. Barazki batzuena ere bai, azenarioena, kalabazena. Elikagai karraskagarrien eta erakargarrien kolorea da. Baina kolore laranjako gauzak izendatzeko orduan, gauza oso bitxia gertatzen zaigu. Esaterako, zuaren kolorea, burdin goriarena, erresistentzia elektrikoarena, bonbilaren arizpi beroarena laranja da. Alere, gehienetan gorriak, gorriskak edo urre kolorekoak direla esan dugu. Kolore laranjari dagokion kategoria kendu nahi diogula ematen du. Kobreak, letoiak, brontzeak eta urreak ongi landuta daudenean, ezaguna den distira metaliko berezia izan ohi dute. Iluntzen direnean berriz, hain kilikagarria den tonu arrea erakusten dute. Publizitatearen munduan diardutenentzat, kolore laranja oso garrantzitsua da batez ere bere ikusgarritasunagatik. Horregatik erabiltzen da hainbeste ekaiak biltzeko. Soros lehentzat diseinatzen diren jantzietan ere gehien erabiltzen den kolorea da, urrutitik ere oso erraz ikusten delako. Erosotasunarekin ere oso lotua dago kolore laranja. Altzari dendetan kolore laranjaren tonuak izaten dira nagusi. Izarraren erdian kolore laranja kokatu dugu. Bera da, gorria eta horia erdi bana nahastuz lortzen den kolorea. Bertan, kolore laranjaren tonu mordoa ikus daiteke. Erditik gora doan adarrean, kolore laranja eta zuria nahastetik sortzen diren tonuak dauzkagu. Bertan agertzen dira aragiaren tonuak. Behaldean berriz, laranjak beltz bihurtzeraino egiten duen bidea kokatu dugu horiarekin nahaztean musikaren eta urrearen tonuak ageri dira. Magentarekin eta gorriarekin nahaztean izokinaren eta koralaren tonuak ageri dira. Eta urdinarekin eta beltzarekin nahaztean marroiak ageri dira berriro.